74an berri zen baiketa bat egiten da, sekuestro bat dago, ezta? Bai. Eizen zuen, erortza bataz, itzela erortzi, fetxi ezin zen, baina erortzi eguena bai. Eta torri zuen televizioen espainola, eta instalau zuen berri zen. Eta guztinu edo, dano gatu bilena, tximortute, hori sekuestro izan zanean. Ekusoa zen aiken bile, arrasaten aiken bile, sekretari zuen udaletxeko, bizi guzti zen. Eta semik ezagutzean ez daula ondo eta bera eruteko. Gero, enteretaz gauzakin, erin joan da, gero enteretaz gauzakin, da polizia jakin egitzorean, erogora zaude lehena bintzen, jakin egitzorean zozak. Zurrumurruek, guk ezaten duen, hau ez da posiblea, honek personak ekie. Ez da posiblea, honek personak karsela erutie. Ez kentan ulertzen, baina bai, egiten izin zuen. Izin zuen, hoiz egitzorean, eta zubertiaz urtein zuen bizirik. Zubertiaz. Eta egon zazen, badezpadako gauzak, nik etxien, daretik egukan guk, jaten datoten zenak, eta miliuran bizi pasauen da. Da, eta zatarra izan zuena, esan edan, badakik herri bat ezagan danak esan eta batabeste txarto begire, niri bituztean txarto zarrien. Hola errekautan jundan buruko painalo bat askuten izan ze. Bepegan, begirakuna batzuk eta esatara joan ez dakau posible. Eta ni beste batzu, ez betzaua handa nerviosotan osago zenien, gau zenien, danok txarto konpontzen gaitu, gero bintzate, bai, izan zuen gogorra,